Kaixo, goazen ikustera asko erabiltzen den zatiki bat. Eta zein zatiki da hori? Zatiki laburtezina. Eta zergatik deitzen zaio horrela? Zatiki baliokide guztien artean bat badagoelako denetan sinpleena. Ezin dela gehiago simplifikatu. Eta horrein deitzen zaio zatiki laburtezina. Orduan, zatiki laburtezinak bi eratara lor daitezke. Eta bat da, buruz egitea, zenbaki txikiak direnean. Eta bestela, zenbaki handiak direnean, ZKH erabiliko dugu. Horrangoa zen hauek egitea. Buruz, 18 hogeiren. Zer zenbakikin zatitu daitezke biak? Biren tolakoa direlako, zati bi, 18 zati bi, 9, hogei zati bi, 10. Eta hau, gehiago ezin da simplifikatu. Zatitzaile komunik badau hemen, zazpirekin daiteke hau, eta hau, 14 zati zazpi, 2, 21 zati zazpi, 3. Hau ere badugu. Beste kasoretan, zatitzaile komunik badugu, horrek ditu 3ekin eta 5ekin, hau ezin da 3ekin eta 5ekin, hau hori daiteke 2arekin, 7arekin, 4arekin, hau ez. Horrak ez dute komunik, zatitzaileak badituzte bakoitza berea, baina zatitzaile komunik ez da hor, hau izango izateke laburtezina. Kaso honetan, nola egingo genuke? Zinekin zatitu ezakegu 2arekin, 2arekin egiten badugu, eta zaigu 12 eta 18. Hau zatitu daiteke, baita ere 2arekin ez da, 6 eta 9. Zatitu daiteke hori, biak dira 3 taulakoak, horra, zati 3, 2 eta 3. Hau izango izateke laburtezina. Zuzenean egin daiteke medikonea? Konturatzen bazate egitea zati 12, 12 taulakoa delako, zati 12, kolpetik ematen digu laburtezina. Eta 12 zergatik kolpetik baudelako ZKH, zatitzaile komuna handiena. Orduan, zenbakiak handiak direnean, erabili behar ditugu ZKH. Adibidez, kasua hau izan daiteke. 168 eta 140. 168-en nola kalkulatu dezakegu? Lehenengo deskomposa dezagu. 140 eta 168. Birekin, 70, birekin 35, 5ekin 7, 7ekin 1. Eta izango izake, 2 2, 2 5, 2 7. Eta beste hau, zati 2, 84, zati 2, 42, zati 2, 21, zati 3, 7, zati 7, 1. Horra izango izateke, 2 behar 3, 2 behar 7. Zein da ZKH? Zatitzaile komuna handiena? Bi hauena? Hartu behar dugu, komunak direnak, 2 berbi txikienarekin, eta kasu honetan, 7 da beste komuna. Bider 7. Horran da, 4 bider 7, 28. Beraz, 28-ekin zatitu behar dira biak. Kolpetik aurkitu ezakegu. Horran goazen egitea. 140, zati 28. Eta 168, zati 28. Horran hau izango da, 5 bider 8 40, 10, 14, jazta. Horran, hau da 5. Eta zatituko dugu 28-ekin. 6. 48, laurako 12, 48, 0 hori da. Laurako 12, bale, ondo. 6. Horran, laburtezina izango izateke 5-6-en. Aurkitu dugulako, ZKH 28-ekin zatitu daitekela, ezta? Batzutan, egiten bat dugu kenketa hau, 168, adibidez, ken 140, atatzen zaigu ZKH. Batzutan gertatzen da, ikusi. 168, zati 140, 28 ematen du. Eta zer gertatzen da, kaso hauetan? Kaso hauetan egiten bat dugu, aseguratzeko ez duela zatitzaileek ZKH, guazen ikustean. Ardezago. 15 eta 28. 15 da, 3ekin, 5, 5ekin, 1. 28, 2ekin, 14.
bikin zazpi, zazpikin bat. Badago komunik, bi bost, bi lau, ez horregatik da. Hemen zetakatxe bat izango izateke, beraz. Aurkitzeko sinplera zati bat egingo genuke, eta hori ez egiten. Ondo da ba, beste bat arte, agur.